Eh Bilduren izango duen balio hirukoitza izango da. Lehen, alde batetik, EH Bildu ja demostratuta daukalako, EH Bilduren indarra, dala ultraeskuindarren aurka txertoa. Demostratu dugu aurretik, PP gobernuetatik ateratzen araban, eta egingo dugu behar bada urrengo legislaturetan. Hori da lehenengo balioa. Bigarren balioa. EH Bilduk izan da eramanduela kongresora ez bakarri Euskal Agenda, baizik Araba Agenda ere. Eramandu parlamentura. Trebiño, Garoña, Martxo Irua, Nervioi baiaren korredorea eta egoera, Arabako trenak, hori dana, EH Bildu izan da indar bakarra parlamentura eraman duen indarra. Eta hirugarrena, Euskal Herria Bildurentzat bozka ematea izango da ezinbestekoa Marotoa bere etxera bidaltzeko. Gure herriak askotan erantzuten, askotan erakutsi du erantzuten badakiela. Egoera hauei aurre egiten badakiela eta orain ere egingo dugu. Ni erantzun horren zati txiki bat baino ez naiz. Eta herri honetan sinisten dugun guztioi dagokigu erantzun horren parte izatea eta horren alde konprometitzea. Nosotros, frente a esa izquierda que se divide permanentemente, y que resta permanentemente, hacemos una apuesta por esa izquierda que busca los puntos de coincidencia y que busca los programas de mínimos para compartir y para defender. Esa es la izquierda que queremos representar. Eta horregaitik egin dugu hau. Eta horregaitik jarri dugu mai gainean gutxieneko programa bat, mundu guztiak ulertzen duna. Eta zein da programa hau? Autodeterminazio eskubidea, preso politiko guztien askatasuna, politika anti-austerizidaren indartzea eta errepublikak, eta euskal agenda soziala defendatzea Madriden. Hori da gure programa, este es el programa de mínimos, el que todo el mundo entiende.